Besarkada biali nahi dugu emendikan, eta gero hau antolatzen lagundu diguten guztiei. Eta nola ez, Urretxuko kulturretxeari eta bertako langileei hainbat saiatu direlako esposizio hau horrela jartzen eta guri laguntzen. Honekin baita ere nahi dugu ditu, gure esposaketa hau nahi dugu jarri, ikusteko euskal preso politikoak kartzelan nola lan egiten duten eta saiatzen ari dira aduten egokina, aduten bezala egoten bintzat, eta adutenean lan egiten dutela beraien lagunei, zenidei eta ingurukoai opariak egiteko. Beraiek aduten guztian saiatzen direla. Horregatikan, Ismak eta Ainoak eta Xabik 10 urte kartzelan egiten zituztela eta horren inguruan pentsatu genuen esposaketa hau egitea. Eta orduan, Urretxu-Zumorrako euskal preso politiko guztien eskulana jarri ditugu. Baita ere, eskulanak hemen jarri ditugu eta 26 arte egongo da esposaketa hau jendeak ikusi ahal izateko, baina baita ere, deitzen diogu jendeari azken ostiralatan 4 separatzen elkartzen garela eta nahi degula herritar guztiak hor biltzea presoak lehenbailen herrira ekarri behar ditugulako. Eskerrik asko denoi. Dauden egoera bizi dutela hainbat sentimendu, hainbat sentipen, izaera, gauza asko askatasuna ukatzea gauza guztiek espresatzea ukatzea esan nahi du ez, eta espresatu daiteken momentuak oso konkretuak izaten dira. Orduan, pentsa ezazue baliorantzi horretan. Zer espresatu nahi duten, zer sentimendu, eta eskuekin lortzen dutela guzti hori azaleratzea eta beraiek ere hobeto sentitzea bizien egoera horretan. Baliorantzi horretan pentsatu, begiratu, eta ia hurrengo batetan kapazagean guzti hau beraiek esplikatu eta momentu hortan egiten ari zirenean zer sentitzen zueten ulertzeko eta beraiek esplikatu dezatela. Guzti horretan lan egiten jarraituko dugu. Lehendabizi eskerrak emanen dizkizuegu etorri zatelako, eta batez ere guretzako esposaketa hau berezia da, normalean holako esposaketa bat egiten denean artistak bertan egoten direlako. Kasu honetan, artista gainera beraiek esplikatzen dute, nondik norako prozesua eduki duten, emaitza begiratzen da, eta ere jendeak hori baloratzen du. Berezitasun hori dauka esposizio honek, eta hori baloratu nahi dugu prozesua benetan beste dozein artisten baino zailago eduki dutelako. Nire Josuk esan duen bezala, bai materiala lortzeko, bai kartzela barruan bizi dituzten baldintzekin barroko sentimendurik askatzeko eta agian askatasun hori izango dute, baina era berean ez daukate inolako aukerarik horiek kanporatzeko, eta kasu honetan aukera hori aprobetxatu nahi dugu, guretzako ez delako hemen horrelako esposizio bat aurkeztea Horea benetan da, beraiek hemen ez egon da, horako aukera guri eskaintzea, juntaz artelan hauetaz aprobetxatzeko. Nik amaitu nahi esaten, guretzako artista batzu dirala, Xabi, Ainoa, Joseba, Gonzalo, Ego, eta Isma. Artista batzu dira bizentzuta. Artista hitzak esan nahi du bizentzu guztietan. Alde batetik egin dituzten horrengatik, baina pertsona bezala ere biltzen golako artista batzu dira. Eta gure partetik besarkada bero bat bialtzen diogu hemendik, eta hurrengoan beraiek etorri daitezela ona hau aurkeztera. Eta hortan lanean jarraituko dugu lanen horri bat.